Ongi etorri Oñati Institutuko egokitzapen fisikoko goi-mailako teknikaria ziklora. Goi-mailako heziketako ziklo honetan, egokitzapen fisikoko programak aurrera eramateko ezagutzak jasoko dituzu. Fitness munduko edukiak, musika euskarriaren bidezko jarduerak eta sorosle izatekoak. Behin titulazioa lortuta, sektore publikoan edo pribatuan lan egiteko aukera izango duzu honako arlo hauetan. Entrenatzaile pertsonala, hidrozinesiako eta gorputz zaintzako taldeetako irakaslea, egokitze fisikoko jardueren animatzailea, aerobikeko, estepeko, indoor zikloko, uretako fitnesseko eta antzeko jardueretako monitorea, ur instalazioetan soroslea. Gainera, graduetarako sarbidea izango duzu. Ziklo honetan ikasten diren edukiak teorikoak eta praktikoak dira. Besteak beste, gizarte trebetasunak, egoera fisikoa baloratzea, fitnessa erabilera anitzeko gelan, musika euskarriaren bidezko egokitzapen fisikoko oinarrizko jarduerak, egokitzapen fisikoa uretan, hidrozinesia teknikak, kontrol posturala eta beste hainbat. Hurbiltasuna da gure ezaugarri nagusietako bat. Ikasleekin zein gurasoekin zuzeneko komunikazioa mantentzen dugu. Harremanak hezkuntza prozesuaren oinarrian daudela pentsatzen baitugu.